Arratzaldeon. Bueno, gai ordena ordeku. Dauz, 9 puntu, 10 erreguek eta galderakaz, da hortik aparte, deku adierazpen instituzionala, beste bat, eta 3 mozio. 2 edo 3 mozio. Bueno, betiko lezengu, eta hasiera magotzako. 2016ko martxoaren 30 izandako batzarrari dagokion akta onartzea. Gai honen inguruen aldaketarik edo oharrik. Orduen inok espado zer esaten onartu egiten da. Onartu txaten moten da. Bigarren puntutik, 7. dana kontu emotekoak dire, 8. da erabaki hartzeko, oskatzeko, da ez dakitxe... Bueno, hori bitxi 7 betiko lezengu, baten batek gure hau dau puntu ematen gani merbaen, baitzen da berbat, ostantzien kontu emoti idalez, errango dugu. Ze konbentzinotik paseta dauz. Bai, ogasun batzordetik pasegen du nau, azaldu zan, eta beraz nik laburpen moduen gogoratuko dutez, azken emaitzak zeintzuk izen dien. Aurrekontuen ejekuzio maila zein izen dan, eta diru zaintza gerakina zein dan. El grado de ejecución del presupuesto de gastos del ejercicio 2015 ha sido del 91,53%, por lo tanto se puede decir que ha sido alto. Y el grado de ejecución del presupuesto de ingresos ha sido del 98,51%. Por otro lado, en lo que se refiere al remanente de tesorería, este representa el excedente de liquidez a corto plazo del Ayuntamiento. Son los fondos líquidos que tendría el Ayuntamiento si los derechos de cobro a corto plazo vencieran y se cobraran a 31 de diciembre, y con el producto de esta recaudación y los fondos líquidos a dicha fecha se atendieran las obligaciones pendientes de pago a corto plazo bajo el supuesto también de que vencieran a 31 de diciembre. El remanente de tesorería tiene 2 componentes. Remanente de tesorería para gastos con financiación afectada y remanente de tesorería para gastos generales. Pues bien, en el Ayuntamiento el ejercicio 2015 se ha liquidado con un remanente de tesorería líquido de 2.056.822,02 euros, siendo 51.329,21 euros para gastos con financiación afectada y 2.005.492,81 euros para gastos generales. Este importe se podrá utilizar para financiar modificaciones de crédito del ejercicio 2016. En los organismos autónomos, el Euskaltegi ha liquidado el ejercicio con un remanente de tesorería de 42.884,94 euros. El CIP con 74.635,35 euros, el Cultureche con 85.861,82 euros y el Patronato de Deportes con 86.399,08 euros. Bueno, baitxik besterik ez badau beste urrengo punture joango gara, 8. Bai, 8. da, udalaren aurrekontuko 2016 kreditu aldaketa espedientearen onarpena, hala badagokio. Konsignazio nahikoa ez duten partida gehitzeko edo sortzeko kreditu gehigarria. Erabaki hau hartzeko eskumena udalbatza osoarena da. Eta proposatzen zaio udalbatzari 2016 kreditu aldaketa espedientea onartzea, konkretuki kreditu transferentzia da ondorengo xehetasunekin. Hor, aipatzen dira inbertsioetarako bideratuko dela, eta guztira
diru kopurua 994.500 eurokoa. Gastu orokorretako diru zaintza gerakinatik. Bueno, como decía anteriormente, el remanente de tesorería de un ejercicio se puede utilizar para financiar las modificaciones de crédito del ejercicio siguiente y bueno, y eso es lo que se propone en este punto. Aumentar las consignaciones de una serie de partidas con cargo al remanente. El importe total es de 984.500 euros y las partidas que se propone crear o modificar son Bidegorri Mesticabaso, 60.000 euros. Urbanización Juan Calzada, Saraspe, Cruz Roja, 360.000 euros. Parking y derribo Los Tilos, 310.000 euros. Aterpeche, 78.200 euros. Ume en Jolás Lekuak, 71.300 euros. Santa Luciako Eskolak, 30.000 euros. Y Beko Ibarra Asfaltatzea, 75.000 euros. Bueno, honek lehengoan ogasun batzordean pase dozuez, eta saldu bidu iruguzean deusenak zer dan, ezta? Bata horri mintzen demena Mestecabasoko Bidegorria 60.000 euro, hori dan patinajeko pistak goiko aldien, handago azera bat, 2 metrokoa, eta seto batzuk erdizien da beste aldera azerie dau, beste 2 metro, ez danien, tramo baten. Eta da hori etxie, momentuz lehenengo fazie, 108 metroko luzera deko, eta 2 metrotetik 4 metrotara geratuko da. Eta bizikletan degitzeko mode, doblera doa dako. Da gero dau bigarren fase bat, hau izango litxean luzera horretan 160 ingeru, 108 metro, da dau beste tramo bat, honi udaletxiri zezinoak enbari dauzena, baian gu berba bertako hauseoneko gentiegaz, baina zezinoa itxen badu bezoin, urte batzuk, zabatzuk egon zienprest zezinoa itxeko, baina orde momentuen baudaletxik eskoan hartun, da oin, betxik txartu ongo bat, luzera guztizien, Bidegorri eta serie ondo imintzeko. Da hori da lehenengo fazie, da 108 metrokoa. Bueno, el otro es Juan Calzada, desde el Barra Azul hasta Barra Azul de la plaza de Saraspe hasta la Cruz Roja, tiene una longitud de 240 metros, es una calle muy transitada diariamente, porque en la zona de San Cristóbal, Agarre, el barrio San José, por Santa Lucía, pues claro, vive mucha gente. Entonces, o de compras o haciendo gestiones, pues hay diariamente, o al ambulatorio o cualquier cosa que pasa mucha gente. Entonces, es hacer una continuación de lo que ya se ha hecho en 2 fases del Mercurio en adelante, que es ampliar las aceras, darle más anchura, hacer más para las personas, toda a la misma altura, se suprime un carril, se va a poder aparcar igual que antes, pero solamente con un carril, la doble fila se suprime y se da preferencia a las personas, al ciudadano. Y luego, bueno, estas partidas estaban en el presupuesto abiertas con 1.000 euros, son partidas abiertas ya. Y luego está la ampliación del parking de Los Tilos, que ya hablamos el pleno anterior, el día del presupuesto, que es una partida también abierta con 1.000 euros, que es el derribo de la vivienda inclinada que está ahí, que está fuera de la ordenación que se aprobó en el plan general hace 15 años, y ampliar el parking de 142 plazas que hay ahora a 263, o sea, 121 aparcamientos más, que de esa forma decíamos que era un acierto lo que habíamos hecho, que era la pasarela a Urbieta, porque no solamente los guerniqueses y guerniquesas que van ahí a ver a sus hijos o los propios chavalitos que van a entrenar, sino la gente que viene de fuera, pues el 80% de la gente va por ahí a Urbieta. Y entonces hay algunos fines de semana, algunos sábados
y domingos que hay problemas de aparcamiento. Y entonces, con 121 plazas más, pues bueno, se mejorará sustancialmente. Eta gero, umien jolasak ane Itxurriondon, imindie horrek kolonpio barri batzuk, eta gero sarratu inda, segurea die gaitzik, zeane, umiek die, da umiek edun urtetan dube, eta bertako jentik esan duzkon arriskoen egoten dila, eta bilurre dekela, da sarratu inda, da edartu geratu de. Doin, idea da, dana barrizten joatie, apurken, dana golpera izin duzu, da hemen San Juan Ibarrekoak igualen gudu sorton, da horregatxi da hau diru, San Juan Ibarreko bizek intzeko. Da gero, Santa Luzieko eskolak, urtien akabuen proiektu hangoain de gero, da apurtxuete ondo ibini txukundu, ez da, hori ofizina teknikakoak egon ziren, eta esan duztien, 30.000 eurogaz, abeie ondo ibini, bentanak eta atiek eta ondo ibini, da margostu, da txukun ibini, da gero erabaki jartungu zetarako ibiltzen dan, bat nartien, berba bate baino bizien du horren ganien. Da gero hori, hamen emitzen dugu asfalto de Beko Ibarra, ez da? Claro, mantenimentuek aliena hori importanti da. Da dana golpera izin duzuen, zehabek Beko Ibarran, geusek, izi, parte batetik bestera, hemen errenterizien hasi, da beste punto erarte, dana bideu apurtxu edeitzi, dana golpera izin zu. Erton etxen da, zati betortik idea da, etxe honegaz diruegaz, hemen Beko Ibarran losal dauen lekutik, losaleko hemen antxo, losal baina ania dauen paso zebratik, ara zer arte, errenterizeko errizion arte. Erton nengu hori, da gero hortik aparte, hemen kamino real edo tramo bat, tramo bat niko txarto dago, eta gero sarreran Iparagirre kalien tramo bi. Aurrekontuen egon zan zati bat, da honegaz zatzigaz, idea da horrek itxeko ze baloreta da ofizial tekniko. Bueno, hori da. Gero hor dau, aterpetxina. Aterpetxina be, horre, zera gonda zarratute, zer da, terrazi zarratute urtietan, da seguridad diega etxik, ze honek aparejadore zangoen bilurra dekala eurek angenti egon, da jeuzi edo zeus eritxeko. Eta hori refuerzoen arena, eta hortik aparteia gero bere azpizen, kumun barrizek eta gela barrizek emin debez, bueno, debez, etxen dauz, horre etxin aldi. Bueno, gu abstenidu ingo gara. Abstenidu ingo gara arrazoi diferente haitik. Alde batetik hor, Iñaki gaipatu dauz, supuesto batzuetan, uneko 81, uneko 88, sarrerak urterak, ez? Supuesto horrek, balantzia ikusten denien, eta ikesko faktura denak ordaintzen dizen ikusko gila zelan geratzen den, bai kulturetxi eta udalak berak. Eta gero, inbertzioetara sartuko duzu zela diru batzuk, eta zabalduta egon dizen partida batzuk, handitu ingo diez, posteko bada hori. Baina apur bat deskolok eta edo apur bat zalantza kasi ikusten dugu zonek inbertzioak alde batetik, Mestikabaso bidegorriz jaun esplike duzu, nik ez do jakin, aserak zabaldu, ez da izan hor badaue proiektu bat, diru laguntzetara aurkeztu zana, ia 300.000 euroko bidegorri oso bat eiteko, horre diputazioak emandako diru laguntza bat hau. Diru laguntza horren arabera bidegorriz era batera egin behar da, eta ez da egitzaitik oin aldatzen den, hori proiektu originala kontutan hartu barik, eta ez da egitze puntutar arte, honek diru laguntza horrek erabili halko dauzen edo ez. Atzo nintzen errepasetan proiektu eta beste proiektu horretan 30.000 eurotan aurre ikusten zen tramo hau, Mestikabasoko tramo hau, lotzi oin eginda dauen zatizegaz, 29.000 eurotan, eta bulego teknikoak badauko beste erabatera einda, oin Iparragirreko zatize dauen erdi prekarioan einde, 18.000 eurotan, 19.000 eurotan, Mestikabaso itzen zana. Kontue da, dekogun diru laguntzaren arabera, 100.000 euroko inbertzioa inbiar da 2016 bidegorri zen,
eta 100.000 euroko inbertzio horregaz, praktikamente bidegorri osoa hain egongo litzateke, eta ez dakigu nundi datorren 60.000 euroko gastu hau 108 metro iteko Mestikabason. Lehengo unean egon ginen eskolabideako batzarrien, eta jendiek esaten bat, bidegorri amaitzia importanti dela, zego bidegorrizek hasikera bat eta helmuga bat duki behar dagoela jakiteko jendiek nundik nora doan. Eta ez dakigu, Mestikabasoko zati honegaz zein dan asmoa. Hori bat, gero, bigarrena, Saraspetik Kurutzkorrire modelo berien eitzi kale konponketa eta tontzea. Oso ondo, espazio peatonalak eta zabaltzie eta jendientzako ibiltzeko eroso eta seguru ibiltzie oso importanti da. Baina berriro dinot, eskolabidea da oin martxan, eta jende asko implike da, eta proiektu horren helburu da jendia oinez eta seguro joatie, puntu batetik bestera, etxetik eskolara, eskolatik etxera. Eta proiektu horretan identifikatu dire punto beltz asko, eta punto baltz horretan interbentzioak beharko direz. Eta nik eskatuko neuke, kale konponketak eta pavimentazioak eta peatonalizazioak horren menpe, proiektu horren menpe lagatzi ezaetxik. Ze zabaldu dugu, edo zabaldu da udalak, beste parte hartze foro bat, beste proiektu bat nun jende asko implike dan, nun ilusio asko sortu dan, eta triste izango litzateke, gero akabuen ez egotie dirue, horrek erreformak itxe. Hori bigarrena, eta orduan mugikortasunagaz zerikusi zedekon obra sorta hau, eskolabidea, mugikortasun plana, eta horregaz lotzi eskatzen dugu. Eta gero, aterpetxien obra, sondino amaitu baripa dago azterketie, zelan dakigu ze obra behar dan edo ze mejora behar diren. Antza denez, abusturako ukiko dugu, emoitza bat, nun esango dozkuen, ze formatuan kudeatu behar dan aterpetxi eta hortik atarako direz behar izanak. Ez dugu ikusten zaitxik oin momentu honetan, inbertzio bat egin behar da, gela gehiago behar direz edo ez direzen behar, onino azterketa hori, enpresa batek antza egin behar dauen azterketa hori amaitu barita hauela, eta ez dugu ikusten. Eta gero Santa Luziako eskoletan, 30.000 euro, eta gero urteak hauen horien eta gero pentseu. Hor Santa Luziako eskoletan jendik eskatzen dauena da eskolak erabiltzeko baimena, giltze eskatzen dabe. Ez da eskatzen, konpontzi gero, behar izanak ikusi eta gero. Eta horregatik ez dugu ikusten. Bueno, mugikortasun planak eta itxen dire, horren ganin mejorapen leiz. Guk uste dugu, hor Mestikabaso kalien, lehen marra bat markezan proiektu horretan, kotxe doazen lekutik. Krutzeu, hau amaitzen dan lekuen, krutzeu beste aldera, eta beste aldetik marra bat markez. Claro, guk gusten dugu oin, tekniko gazbeitzute, hori krutze barik, hor leku horretan, horrek eskerreko aldien, kalie da zona guztien mejoretan dala, da bidegorri hortik beste aldetik joan biherrien, kaminotik joan biherrien, da kaminotik aparte, da serie konpontzen da, eta hoena serie, ze biherri zinadeko, da hortik aparte, doblera doie, da bizikletak ibiltzen moduen geratuko da. Da gero krutzeko da arau. Da hori, ez du dozelan erabakiz hartu, hori tekniko gazber, de gero hartun da. Da, bueno, beste guztize, Barasoldetik edo Saraspetik zerera eitxie? Gusten dugu, jententzako ona dala, herrizentzako ona dala. Horre etxik mintzen dugu martxan. Da gero hango beko parkine esan doz segaitxik, 121 plazak izio emintzie, nik piztadu mejora handibe dala. Bai Gernikarrantzako, eta bai kanpotik etorten dienantzako. Ze, klaro,
badanak semiek txikitxuk izan diren, gaztetxuk izan diren, furien da ibildiren, badakigu beste herri batzutara joan, kotxetan, da kotxea parkatzako lekurik ez, eta Gernikek albadeu, emonen bideu, jentientzako joan gara Gernikera eta zer hartu. Eta Gernikarra lehengo, eta gero datozen ape bai. Eta beste obrak, guk honan ukusten dugu, da Pierresina dauela ukusten dugu, da horregatxik erton, albada, abenduruk espadia amaitzen, amedik urte betera amaitzute gongo dire. Zuen ikuspegize errespetatu ditzen dugu, baina guk beste badekugu. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. Gernika hiribildua sortu zeneko 650 urteurrenaren adierazpen instituzionala. Zaldeon, esan adierazpen instituzional hori bai euskaraz zein erderazeko gule eginde, baina gehiagin luzatzeko ondo baitzozu, euskarazko testu bakarrik adakuriko. Adierazpen instituzionala. Gernikako hiribildua sortu zeneko 650 urteurrena dela eta. Horton, 2016 urtean Gernikak 650 urte beteko ditu. Lumoko lurretan, Bizkaiko Teio konde jaunak, Lumo eta Gernika maratu zituen 1376ko apirilaren 28an. Ondorioz, bestak beste Gernikarrei hiribildu izateko privilegio edo eskubidea eman zien. Lur eremu eta eskubidak direla eta hainbat irabira eta auzi eragin zituen banaketa honek hiribildu berri eta inguruko elizatekin, batik bat Lumokoarekin. Auzi hauen eraginez, etxaiguak sortu ziren batzuen eta besteen artean, eta hondamendi ekonomikoa eragin zuten ia 300 urtetan zehar. Denborarekin baina, urek beren ubidera egin zuten, eta beraldia eta bekealdia bizi izan zuten batzuek zein besten, norberaren bidetik. Hainbat urte geroago, 1882ko urtarrilaren 8an, eta bati bat arrazoi ekonomikoak zirela gauza, Gernika eta Lumo udalerri bakarrean batu zituzten berriro, denborarekin komunitate osoa sortuz. Ordutik hona, hiribilduak bilakaera ekonomiko, kultural eta soziala izan du, eta asko aldatu da. Urtauetan guztietan zehar, gure arbasoak alegindu ziren hauen arazoei erantzun burutsuak ematen. Jean-Jacques Rousseau, filosofo handiak esana da, Gernikan munduko herri zoriontzuena batzen zela, eta bere kontuak aritz baten pean bildutako nekazarien batzarrak begiratu eta beti erabaki zuzenenak hartzen zituela. Dena den, historiak luze jotzen du, eta bertokoak bakaldian bizi izan ziren arren, aro gatazkatzuak ere ezagutu zituzten. Esaterako, gerra banderizoak, matxinadak, inbazio napoleonikoak, eta 3 gerra karlistak, edo azken gerra zibila, eta 1957ko bombaketaren eraginezko sarraskia. Herriaren historian mugarri izan dakoa eta Franco generalen diktadura luzea, eta bere ondorio jasangaitz eta tamalgarri. Gernika, erabat suntsituta utzi zuten gizakiaren eta berauen ondasunen aurkako eraso anker eta sarraski eragileek, eta Pablo Picasso islatu zuen guzti hori bere maizulan unibertsalean. Baina duintasunak beti izan zuen tokia garai latz haietan. Ausardia, elkartasuna eta eskuzabaltasuna erakutsi zuten Gernikarrek, eta galtzaileek ez zuten sekula amore eman, askatasunaren eta giza eskubideen aldeko borrokan. Euskal Herriko askatasunaren ikur izan dira beti batzarretzea eta hitza. Jose Antonio Iparragirrek Gernikako arbola kantu ederran zehaztu zuen legez. 1926an Jose Antonio Agirre lehendakariaren zina izan zen norbere buruen jabe izan gura horren adierazgarri. Erbestan gorde eta 1979an eguneratutakoa. Zio hau dela eta, 1950 urteurren honetan, gure herritaren artean kultura, justizia eta tolerantziaren alde beti jardun dutenak nabarmendu nahi ditugu. Gernika Lumo, bakearen eta kulturaren simbolo legez, sendotu dutenak hartu gura ditugu behintzat, gure artean herritartasunari atxikitutako baloreak zabaldu dituztenak. Giza eskubideak oinarri, biktima guztien alde, eta injustiziaren aurka ekin behar zaio gaur egun ere, denon sufrimenduaren ezagutzan eta aitorpenean Euskal Herriako bakea eraiki behar dugunean.
Arestien esandakoa aintzat hartuta, udaleko osoko bilkura honek adierazpen instituzionala egiten du herria sortu zeneko 150. urteurrena dela eta. Iragarri nahi du, halaber, urtean zehar, ekitaldi zibiko-kulturalak antolatuko direla, urteurrenaren harira. Gonbidapena luzatu nahi di hortaz, Gernika Lumoko herritar guztiei ekitaldi horietan parte hartu esaten. Nire partetik bakarrik esan, ekitaldi hori bizar emongo jakera urtero legei zeitzen den 150. Urtero legei zeitzen den urteronaren ospakizunien, eta herritar guztizek gonbidatute dauzela eta zauzila. Orain, erreguita galderen aurretik, mozioetan sartzen gara, mozioetan edo adierazpen instituzionala lehenengokoa, adizkidetze gutuna alde batetik, Gernika Lumoko udalaren eta Kobane hiriko administrazio autonomo demokratikoaren artekoa, EH Bildu udaltaldeak errefuxiatuen krisia dela eta Gernika Gobratuseko partaidea Maria Oiangurenek aurkeztutako errefuxiatuen gaineko beste mozio bat, eta ELA sindikatuak udal kontratazio publikoan klausula sozialakin batzuk sartzeko mozioa bai. Azkengo bi hauetan, inok hartu gurea badau bere gain, ez dakit, normalean udal talde batek egin behar ditu. Orduen, betiko moduen, betiko moduen, eztabaidak... Txain, bai, hori bai. Horre, errefugiatuana dauz, bi dauz. Batak beste jeusiera egin gozo. Ez diferentia badire. Ez, gaize bai da, Jose Mari. Gaize da berdine. Gaize berdine, baina batak bestea komplementa egiten da, esan digun. Ez di ez guztiz berdine, nik uste dut bi diferentia etizela. Ez que gauze baten ganien bi aprobetie, raro itxin jat. Bat, kompostaje bat egin edo, komposizio bat bizien hartin egin de. Kompostaje egiteko beden porie behar da, egin behar bada egiten dugu, baina... Eztabaidatu ahal izateko, badakizue, bozkatu egin behar dela, urgentziaz tratatzeko, honi mozioak. Orduen, urgentziaz tratatzeko aldeko botoak, suposatzen dut Lourdes San Severinope alde bozkatu dagoela, bai. Bueno, nik irakurriko dut adizkidetze gutuna, baina harinaun bai nahi dute esan, testu hau talde bien artien landu dugu, eta bebai egonda gugaz lantzen Nebros talde edo erakunde kurdu bat. Eta, hasiko naz testuagaz. Gernika giza eskubideen eta euskal askatasunen zehazka izan da antzinatik eta baita Europako demokrazia zaharrenetako baten simbolo bere. 1927ko apirilaren 26ko bombardaketa fascistaren ostean bakearen simbolo bilakatu zen mundu mailan halaber. Tolerantzia, errespetua eta solidaritatea gure herriko izarearekin bat datozen balioak dira. Kobane, Siriako lurralde geografikoki iparraldean dagoen hiria da. Politikoki ordea, Rojavako Federazio Demokratikoa eta Siriako iparraldea osatzen duten 3 kantonamenduetako bat da.
Rojavako hiriak bada, adizkidetasun eta anistasunezko harremanak nahi dituela adierezu du bakearen simboloa den Gernika lumorekin. Kobane, 1912 urte inguruan sortu zuten, trenbidea eraiki zuteneko garai bertsuan, hain zuzen ere. Kurduak dira biztanle gehienak, baina badira turkomanoak, arabiarrak, asiriarrak eta armeniarrek ere bertan bizi izaten. 20. mende honetan bilakatu da martiriria 2014ko uztailaren 2an. Oldartu, inguratu eta inbaditu egin zuten 4 hilabetetan zehar Estatu Islamierraren armada fasistek. 4 hilabete luze horietan herritarrek bat egin zuten herri defentsarako armadarekin, herria eta beraien proiektu demokratikoa defendatzearren. Dena den, Kobane ez da soilik txertatuta geratuko memoria historikoan amore ez emateagatik. Baizik eta proiektu demokratikoa gaitik ere, hainbat kultura mota batzen duena eta proiektu politikoa abian jarri dutelako, hotz, konfederalismo demokratikoa. Proiektu honen zutabea hauze da, ekologismo edo oreka soziala bilatzea. Horrela, era aske eta demokratikoan bizi ahal izango dira lurralde horretako gizarteko sektore guztiak eta talde etnikoak. Arestian azaldutakoari kasu eginez, Kobane udalerriko alkate ordeek adierazi dute bi herrien arteko harremana nahi dutela gaur egun Kurdistanen mehatxuta dauden balioak memoriaren indar historiko eta oroitzapenarekin babestearren. Hau dela eta Gernika Lumoko udalak eta Kobanekoak hauze erabaki dute. Adizkidetze gutuna sinatzea gure bi herriek hauek fastismoaren indar eskutuen erasoak jasan dituzten ez gero. Simbolo bilakatu dira biak ala biak. Mundu mailako herri eta herritar demokratiko eta bakezale guztiak begietara. Eta ondorioz, goi mailako giza balioen aldeko adibide eta eredu bihurtu dira. Lankidetza harremana izateko konpromisoa hartu dute bi erakundeek eta bakearen, demokraziaren, berdintasunaren eta justiziaren alde batera lan egitekoa mundu mailan. Orain, EH Bildu udaltaldeak errefusiatuen krisia dela eta aurkeztutako mozioa. Nazioarteko erakundek zabaldutako datuen arabera, munduan 60 milioitik gora pertsona desplazatuta bizi dira, gerrak, barne gatazkak eta gero eta gehiago klima aldaketaren eraginek areagotutako pobrezia eta esplotazio egoera kronikoak direlata. Azken hilabeteetan ekialde hurbilean eta nagusiki Siriako gerrak sortutako larrialde egoerari aurre egiteko, milaka eta milaka pertsona Europara iritsi dira laguntza eske. Asko eta asko Mediterraneoan hil dira, hobi komun erraldoi bihurtu den itsasoan. Europar batasuna ez du bide segururik ezarri, ezta tragedia horren biktimak laguntzeko behar diren bitartekoak ere. Gainera, estatukideek asilo eskatzaileak birkokatzeko kupoak ez dituzte bete eta Turkiarekin akordio lotsagarri bat sinatu dute heldu direnak botatzeko. Giza eskubideak bermatzeko gauzesten estatu bat ez da inoz segurua izango gatazka eremuetatik iesi dabilen jendearentzat. Gernikako bombardaketa gogoratu dugu atzo. Hainbat urteetan bortzaz isiarazi zen gertakaria. Apirilako 26 memoriaren eguna da, gogoratzeko eguna, eta oroimenetik abiatuta beste mundu bat posiblea dela aldarrekatzeko eguna. Gogoratu dezagun gu ere erbesteratuak izan garela, gu ere desplazatuak izan garela, gu ere deportatuak izan garela, gu ere konzentrazio esparrutan bilduak izan garela, gu ere gartzelaratuak izan garela.
ez dezagun gure oroimena ahultzen itxi. Ez dezagun ahaztu nondik gatozen, zer sor diogun iraganari, zer etorkizunari. Horregaitik uste dugu, ezinbestekoa dela pertsonen joan etorri askerako eskubidea berriz ere indarrean jartzea. Giza eskubideen adierazpen unibertsalaren 13. artikuluan esarritakoa betez. Eskubide humanitarioetan oinarritutako harrera politikak abian jarri behar direla uste dugu, baita oro har, gatazka konpontzeko politika sustatu behar direla ere, bitarteko baketsu eta demokratikoak erabiliz. Horregaitik, Gernika Lumoko udalak honako hau erabaki du. Asilo eskatzaileak ez itzultzeko eta ez kanporatzeko exigitzen du, eta Europar Batasunaren eta Turkiaren arteko akordioa indargabetzeko eskatzen du, nazioartean asilo alorrean indarrean dagoen legeriaren aurka doalako. Europar Batasunari eta Estatu Espainolari estatukideetan harrera prozesua askartzeko erreklamatzen die. Asilo eskatzaileak hartzeko esarritako kupoen arabera eta Europar Batasunak eta estatukideek pertsona horiek birkokatzeko ardura ateratzen ari direla salatzen du. Udalerri honek dagozkion errefusiatu eta asilo eskatzaileak lehenbailen hartzeko prest dagoela adierazten du, eta erakunde arteko akordio bat egiteko deia egiten du. Pertsona horien eskura bizibaldintza duinak bermatzeko behar diren bitartekoak jarriko dituen akordioa. Maiatzaren 9 Europako eguna ospatuko da, eta udal honek parte hartuko du Europar Batasunari asilo politika humanitarioagoa eskatzeko abian jartzen diren ekimen guztietan. Bueno, guke mozio horre dinonagaz euneko ados gauz. Atzo, ekitaldi asko onzien Gerniken, eta baten George Estirren semiek, esangoan, zelan hau arazoa konpontzie erreza ez dala, bera etxea hemen egon bazan horren alden goala. Da berabe horren alde dauela, hori arazoa konpontzen. Nik esan aben, aldizio antzokian sarri banatzeko egon ginen nien, zelan horrek ikusten dugu zen umiek telebistan, edo periodikoetan ikusten dugu zenak, edo horrek andragizonak, baren laguntza eske dauzela, da bizitziko gogoagaz, ez da? Eta Europar Batasunak izin lezelareri lepoa emon. Enbidala, persona dauz, danan ganetik, politiken ganetik, geuse guztien ganetik, persona dauz. Dare persona dire, dareri aldan neurrizen edo aldun neurrizen lagunduen bizake. Hor esaten izen zu erbestera, bertoko ape joan direla egize da, damen familizitan gehizeno geuko duguz batan bat. Nik untxedeko eta adibide bat neure amana, da beste batzuk euko dugu erun amana edo amumana edo aitxena. Aitxe ez, aitxe frente egon zan, bat egin errintxi. Bai amaik urte, da beste lau aizte gaztitxoa bak. Eta, klaro, hor Santanderren barku baten, eta Kanarias hor bomba botaten, da, barko inglesak lagundute iparalde ere hausan. Da iparaldeko jentiek, mene, ze pasesan, untxe hango ume beharze siriakoak eta kurdoak eta diemoduen, amengo umiek, eta amengo aitxe amak, barazo, antzekoa dut dugu esan. Da hor egon ziren frantzizien, da beste loko batzutan, jentie horrek hartzen guazena eta lagundu itxen guana. Claro, egon ziren, hile batzuk egon ziren, beste batzuk denpora gehiago. Da, oin geuse barne bada, baiz orden pasezalako eta lagunduen bidolako, bai horregaitzik eta noberan sentimentu barrutik hori izin bidolako personari lagunduen bizalako, lagunduen bizake. Da horregaitzik zure planteamentu edo zuen planteamentu egor, gauz, ados, euneko, eun.
Oin, gero, hemen egon bidu ganera, ez udaletzi bakarrik, Gernikikoa. Hortik aparte beste erakunde batzuk, esko gobernue. Ze, klaro, hor rekordatu zen umiek ez datu segun bireko edo hilabeterako edo urteartereko. Igual etorko dire betireko. Eta arek umiek eskolara eran bidie, ikastolara. Sanidadie bidue. Haren gurasoak laguntza bidue, lana bidue, etxe bizitza bidue. Dor, azin eta isilis bota dedunun itxi. Ze arek umiek eurri etorkizune ikusteko, bide famili normalak funtzionetan da moduen, ez danak pelotoi baten ondo geratzeko itxi, ez, geusek, zehaz, da ondoen bidire. Baina, totalmente ados. Orduen, mozino honen aldekoak, hau batez onartzen da. Orain beste mozinoa, refuxiatuen inguruen. Mozinonek jonek irakurri dauanak lau puntu zeuzkan, honek 10 dekoz, osake alderen bat badau. Gernika Lumo errefuxiatuak hartzeko eta babesteko herri eta hirien sarera batzeko mozinoa. Sinatu duten udal taldeek proposatuta. 2015 urteaz geroztik, 1.150.000 errefuxiatu baino gehiagok ihes egin dute beren jatorrizko herrialdeetako pobreziatik eta gerratik. Hala, Mediterraneo itsasoa gurutzatu dute, Europaraino heltzeko asmoz. Bidaia horretan, 4.100 pertsona baino gehiago hil dira, ACNURrek argitaratutako datu ofizialen arabera. Azken 50 urteotan, Europan izandako krisi humanitariorik larriena dugu hau. Egoera larria da benetan, eta Europak ezin du ezikusiarena egin. Irak, Siria edo Libiako gerretatik ihesean datozen pertsonen aurrean. Izan ere, gerra horiek Europar Batasunak berak eta bere adar militarra den NATOk sortutakoak edo bultzatutakoak dira besteak beste. Herri mailan lan egin behar dugu, arazo horrentzako konponbideak aurkitzeko. Babes bila dabiltzan eta beren bizitza arriskuan jarriz badabe, Europara heltzen saiatzen diren pertsonak hartzeko eta babesteko herri eta hirien sare batean parte hartzeko nahia erakutsi dute udal askok. Gizarteak presioa egitea beharrezkoa da, gure gobernuek ezarritako dinamika apurtzeko. Horiek, errefuxiatuak hartzeko kuotak handitzeko baliabide nahikorik ez dutela diote. Gainera, gizarte zibiletik eta toki erakundeetatik Europan agertzen diren joera xenofoboen aurka egin behar dugu. Eskuin muturreko taldeek adoretzen dituzte joera xenofobo horiek, eta tamalez agintari batzuk ere bai. Ondo dakigu Gernika Lumok gerraren indarkeria pairatu zuela eta gaur, bakearen hiria dela, UNESCOk mundu mailan hala aitortuta. Beraz, azaldutako guztia aintzat hartuta, Gernika Lumoko udalaren osoko bilkurari honako erabakiak hartzeko eskatu nahi diogu. 1. Gernika Lumoko udala errefuxiatuak hartzeko eta babesteko herri eta hirien sarera batzea eta beraz, erabaki horretatik eratorritako konpromiso guztiak bere gain hartzea. Horrela, orain Sirian eta inguruko herrialdeetan gertatzen ari denaren pareko gatazka politiko eta militarretatik ihesean dabiltzan errefuxiatuak Gernikan hartzeko prest dagoela adieraztea eta konpromiso bera hartu duten udalekin lankidetzan aritzeko prest agertzea. 2. Udalak udal gizarte zerbitzuek eta errefuxiatuekin lan egiten duten toki erakundeek osatutako lantalde baten sorrera bultzatzea. Udalak hartu beharreko neurriak zehazteko eta errefuxiatu horiek udalerrian hartzeko. 3. Udalak errefuxiatuak har ditzaketen tokien zerrenda bat prestatzea. Ahal bada, udalarenak diren tokienak, eta gizarte zibilaren errefuxiatuak hartzeko eta babesteko egiten diren ekintzak koordinatzea, ekimen konkretuetan eta GKen bidez. Gernika, imaginatu euren bidez izango da. 4.
udala gauzatu beharreko jardueretako eta errefuxiatuak hartzeko lanetan ari diren erakundeekin lankidetzan aritzeko partida ekonomiko bat gaitzea. 5. Gernikan Lumoko udalaren osoko bilkurak udal gobernuari gizarte larrialdietarako funtsa aktiba dezan eskatzea. Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta nahasitako erakundeekin batera, gatazka bizi duten herrialdeetan lan egiten duten erakundei ekonomikoki laguntzeko. 6. Udalaren osoko bilkurak ezbehar honen aurrean jarrera aktibo eta solidarioa erakusteko eta dituzten baliabideekin ezbeharraren ondorioak arintzen laguntzeko eskatzea Bizkaiko Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari. 7. Gernikan Lumoko udalak beste toki administrazio batzuekin batera, Europar Batasunak adostutako migrazio eta babes politikaren aurka protestatzeko Europa Batuko Turkia hitzarmenarekiko gaitzespena erakustea eta Europako zein estatuko agintzariei eskatzea babes bila dabiltzan pertsonei tratu duina emateko, giza eskubideak errespetatuz. Era berean, udalbatzak ebeko bandera udaletzeko toki guztietatik kentzea. Europar Batasunak babes bila dabiltzan pertsonentzako bultzatutako politikek haien eskubideak errespetatu arte. 8. Gerraren bitima diren pertsona hauekin solidarioak izateko eta haie babesteko eskatu nahi diegu Gernikan Lumoko herritarrei. Eta egoera hau salatzeko egiten ari diren mobilizazioetan parte hartzera animatu nahi ditugu. 9. Espainiako gobernuari Dublingo protokoloa hausteko eskatzea eta amaitzeko erabaki hauen berri emango zaie herritarrei. Zehar Euskadiri, Espainiako gobernuari eta Europako batzordeari. Gernika gerrarik ez ekimena. Eta taldea dira, Gernika gogoratuz, Gernikati mundura, Idea Zur, bat ez da gitzi. Bueno, guk geure gain hartu dugu mozioa, gurearen antzekoa da, uste dute gehiago sakontzen duela eskaeretan batez ere, eta, Jose Marik esan dagoen agazbe, bandator nola naiz etorriko ba. Nik uste dut, atzoko eguna 79. urte hurrena izan dabe, Lobakeko ordezkariak maitanek hilerrian irakurri eban testuape esaten eban ondino mundutik Gernik asko geratzen direla, eta guk badeko gula obligazio bat horreri geure ateak eta lehioak eta eskuak zabaltzeko. Mozioan gani nono berbaen gure badeu, hor da mozioa. Lehen astuña desati, irailen zazpizien, bosera mailen batzarrien, erabaki bat hartun zan, bildu eta gure artean. Da, da handau marketaz lineatik joan bideuen honek errizek, eta nipton zentzunegaz eta ondo. Eta hori mozioa zeude presente zuena, linea horretan dau. Eta, esan duk, euneko ziminek eusaskoen lehiz, ez betetako ondo geratzeko bakarrik. Bosketara pasako da. Barekin berrik espadeko, bai. Mozio honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. Ez da erreza, holako mozio bateri kontrabotatie. Baina guk horrerik kontrabotakotzako. Lehen esan dutena gaitzit. Papel baten dana hartzen da. Baina zentzurezko duzek izin bide be.
gu prest gauz hartzeko, sirioak edo kurdoak edo prest gauz. Da geusek imintzeko, da diru imintzeko, bierba da beste leku atzatik kendu, ze persona dauz edo zein ganetik. Baina, klaro, gero, ukimida kontuen, handatozen umiek, handatozen gurasoak, zema detorko diren, gu eskoaze mugarik imintzen. Hor esangoen bakotxak zemate toketan jakon, hor irailien esangoen, agustuen edo irailien. Da gu horrei mugarik imintzen eskoaz. Baina geusek aprobetan dekara la galeria bez. Ze hone geusek enbidire, lehen harinako mozinoak esan duen moduen. Beste erakundiekaz, bi erreine. Ia diputazioen zer nion, da gizau, Eusko Jaurlaritza zer nion. Eusko Jaurlaritza kompromiso bat hartu guan, ez da izan bat refugiatu ekartzeko, da gizau ekarbier badeuz ekar dizela. Da gernike beran kupurue. Da beran aldeuena engo deu. Da gure partetik prez gauz horretarako. Baina geusek zentzun baten barruen. Are gumiek izile xukin, amen botata, da are gurasoa izile xukin, amen botata. Are ondo zain du bidea. Bueno, nik sentitzen dute, ez dakitanan iritzize bada alkatiek emon dauenaz, bosketan eskurik ez dute ikusi altzata, baina Jose Marik estan lauzuek kontra boskatzen dozuela. Eta gauza zentzu baten barruan eginda, zentzu gabekeria dala pentsatzen badozu mozino hau, zentzu hitza erabiltzea birritan emoten dau hori gure dagoela. Hemen ez dau esaten ezen bat, ez ezer, eta bai esaten dau kolaborazioa behar dela, zauk esaten dozu moduen, gu administrazio lokala gara eta hortik gorakoaekin holan izan behar dela eta danok ipini behar dugula gure zetik. Baina kasu honetan ikuste dut krisi humanitario honetan herriak aurre hartu dozkula eta hartuko dozkula hemendik aurrera ariketa gehiago. Talde mugimendua daude herri honetan eta herri askotan honen alde lan egiten. Aste honetan ez dakizen bat ekitaldi eta horrekoan be egin direzen eta jarraitzen da bez egiten. Ez dakit udal honek ez dekon kapazidaderik olako mozino bateri baietz ezateko eta gero kotak eta kopuruak eta gobernu espainolape esan eban ez dakit zenbat mila ekarriko dauzela eta ondino mugitu besti egin, inor ez da mugitu. Eta ganera turkoen eskuetan izten dira. Orduan, nik ez dakit honek zer rekorri daukiko daben Jose Mari, ze deklarazio bat udal honek gure dauen deklarazio bat eta eskatu egingo da, deklarazio honen bitzartez eskatu egingo da, zer gure dan, onartzen bada, ze talde 3 edo 4 taldek eskainikoa, aurkeztutakoa da. Baina nik uste dut Gernikeko udalak oneri ezetzezatea, penagarriz ederitzot benetan, eta tristetuta dan egiten. Bueno, tristetuko zara, baina nik, ez dut aprobeko, amen, Europako bandera kentzie. Da horre mintzen deu, Europako bandera kentzie bebai. Da, zu badakizu norre ondan Europan atzo, parlamentuen. Arnaldo Otegi behan egon da banderi kentzeko joan da, ez. Ba, nik ez dut aprobeko amen, banderi kentzie. Claro, quitar la bandera europea, no, yo soy un europeo convencido y creo que es necesaria la Comunidad Económica Europea. Lo que pido es que no cometa errores y no de la espalda a los refugiados. Y venir a quitar la bandera europea aquí, no, porque eso me parece circenses. Igual ese punto y alguno más, si no hubiera habido, hubiera dicho que sí. Pero decir eso, o la moción, es otra. Pero nada, que fácil es poner en un texto, eso he dicho yo, quitar la bandera europea. O sea, yo soy europeísta. No voy a votar en contra de la bandera europea. Y yo creo que muchos de los que estamos aquí sentados somos europeístas. Y decir quitar la bandera europea, no. Si esa moción no tuviera eso, estaríamos hablando de otra cosa. Ni ez naiz nor, gure taldi ez da nor esateko zerkendu zer eberi, torri dan moduen boskatu behar dugu. Hemen esaten da, neube europeista naiz eta neube horretan sinesten dut, Jose Mari, baina Europar batasuna babes bila dabiltzan pertsonentzako bultzatutako politikei haien eskubidak errespetatu arte dino kentzea banderi. Ez dago esaten Europatik irtetie ez horrelakorik, gauza simple bata, eta gesto kontu bata, ez da Europan kontra jarri garela
momentu honetan, baina Europan errefuxiatuekiko politiken kontra bai. Hori bai, hori argi eta garbi, eta protesta moduen eskatzen da, ulertzen dugu guk beste gauza. Bueno, ni pesado argi itxiotela, da guk Europako bandera ez dukenduko. Da hor, kentzi Europako bandera nikoa esati da. Hori da gogortxue. Zenbat lan egin da namen, da danok esaten dugu, Europagaz bat eitzen dugule. Da oin etorri mozino bat, ezan, Europako bandera kendu. Osea, hori da, Europat geur hori konpondu arte gu Europak ez gara. Da gero, datorren azten komunute badau izango gara. Ez, ena manipuletan. Da guk horrega etxipoz da guk kontra. Hori da mozino guztize, Jose Mari, Europako banderie, beste 9 puntuek ez tozu zentzun. Udal kontratazio publikoan klausula sozial jakin batzuk sartzeko mozioa. Estatu sozial batean herri boteren jardunean aintzat hartu beharreko kontua da pertsonen garapena bermatzeko gutxieneko bizi baldintza batzu finkatzea. Krisi ekonomikoak kalte handia eragin du lan merkatuan, langabezia hasi eginda eta enplegua dutenen lan baldintzak kasu askotan murrizketa handiak ari dira jasaten. Gainera, egoera juridiko laborala zalantzazkoa da. Hitzarmen kolektibo askoren iraupena galdu egin baita estatuko gobernuak 2012an egindako erreforma laboralaren ondorioz. Proposamen honen oinarria da ezikusiarena ez egiteko borondatea, eta egoera hori bideratzeko aleginean ekarpen bat egitekoa, urrats egingarrien bidez. Argi dago udal honek ez daukala legegintza laboraleko eskumenik, baina egia da ere, langile askok eta askok herri administrazioen menpe diharduela. Zuzenean ala zeharka. Hala da, noski, herri administrazioentzat lan egiten duten enplegatuen kasuan, funtzionario, estatutario edota laboralen erregimenean dela ere. Baina pertsona askok ere zeharka arlo publikoarentzat lan egiten duten enpresa pribatuetan dihardu. Arlo publikoko kontratuen legearen baitan egindako kontratuak medio. Hartara, kontratazio publikoa jarduera ekonomikoa garrantzitsua da, eta honetan udalak bai daukala eragiteko aukera, kontratuetarako baldintza minimo batzuk ezarrita. Legez, kudeatzeko era hau onartuta dagoen arren, ezin da ahaztu kontrolik gabeko azpikontratazio batek lan merkatuan egonkortasun eza eragin dezakeela. Hau dinogu, egungo agertoko juridikoarekin ez dagoelako lan baldintzen gutxieneko maila bat minimo legala gorabera. Ez egonkortasuna sortzen da, arlo publikoaren kudeaketa modu honek sortzen duen enplegua maiz badespadakoa izan ohi delako. Udal honek azpikontratatzen duen enplegua prekarioa da. Prekarioa eta ez egonkorra izatea arrazoi nahikoa da proposamen hau bultzatzeko. Bere xedea, udal honek eta bere erakundeek edo menpeko entitateek kontratatzen dituzten obretan, herri lanetan, zerbitzu publikoen kudeaketan eta zerbitzuetan gutxieneko baldintza sozialak bermatzea. Hitzarmen kolektiboa kontratu publikoei ezarri beharreko lan baldintzak. Hitzarmen kolektiboen iraupenari buruzko erregimen legalean egin diren erreformek eta zehazki ultratibitatea urtebetera mugatu izanak, zalantza juridiko orokorra edatu du hitzarmenetan araututa zeuden lan baldintzei dagokienez. Hauek legearen arabera dagoeneko indarrean ez dauden kasuetan. Gainera, hitzarmen sektorial probintzialek ezarritako baldintzak honezkero ez dira sektorerako gutxieneko baldintzak. Negoziazio kolektiboaren egituran eta hitzarmen kolektiboen konkurrentzia erregimenean egindako erreformen ondoren. Honen ondorioz, beharrezkoa da ekimen bat gutxieneko lan baldintzak ezartzeko. Halakotzat joko dira kontratua garatzen den sektoreko esparru txikieneko hitzarmen sektorialekoak. Izan ere, kontrara, posible litzateke kontratua hartzen duen enpresa bakoitza baldintza desberdinekin aurkeztea. Eta horrek
dumping laboralaren gizako zerbaiti bide emango lioke. Hotz, kontratua esleitzen zaien enpresen eskaintzen arteko lehia beren enplegatuen lan baldintzak murrizketan oinarritzea. Enplegu azpikontratatuaren egonkortasuna. Zerbitzu publikoen externalizazioak eragiten duen beste arazo bat, enplegu ez egonkorra dugu. Enpresa kontratistak sarri aldatzen dira eta maiz zerbitzua uzten dute enpresetako langileek enplegua galtzen dute, edota berrian beste kontratu bat egiten diete. Hotz, aurreko lan kontratuaren baitan bereganatutako baldintzak ez dira aintzat hartzen. Egoera hauek kalte egiten diote enplegu egonkorrari. Lehenago hitzarmen sektorialarekin konpontzeko saioa egiten zen. Horietan subrogazioa aitortzen duten klausulak sartuaz. Haatik, sektore mailako subrogazio berme hauek pairatzen ari dira negoziazio kolektiboko egituraren erreformak hitzarmen sektorialetan, oro har duen eragina. Hitzarmenok gehienean probintzialak izan ohi ziren, eta hauek genituen enpresa kontratista aldatuz gero bermerik sendoena. Negoziazio esparru estatalen ahalmen arautzaile eta egituratzaile handiagoaren eta enpresako hitzarmenaren lehentasunaren eraginez, hainbat hitzarmen probintzial oso mugatuta dago lan baldintza jakin batzuk arautzeko. Azpikontratazioari dagokionez, esaterako, egiturari buruzko hitzarmen estatal batzuk berentzat gordetzen dute ura arautzeko ahalmena, eta propio baztertzen dituzte beste esparruak. Konpromisoa. Azaldu den arazoa ikusirik, mozio honekin hartu nahi den konpromisoa da udal kontratazioan derrigor ezartzea klausula sozial jakin batzuk, lanak egiteko, herri lanak esleitzeko, zerbitzu publikoak kudeatzeko eta zerbitzuak eskaintzeko kontratuetan. Eskakizun hau gauzatuko litzateke esleitzeko prozesua arautzen duten baldintza agirian. Horietan derrigor bete beharreko klausula sozial gisa sartuko dira gutxienik esparru txikieneko sektore hitzarmeneko baldintzak derrigor respetatzea eta kontratua amaitzen duen enpresako langileak subrogatzea. Hotz, kontratua hartzen duen enpresa berria uzten duenaren eskubide eta bete behar guztietan subrogatzen da. Halaber, beharrezko jotzen da klausula horiek aintzat ezartzea kontratuaren urraketa larri gisa arautzea, eta hori kontratua amaitzeko balizko zergatia izan liteke. Proposamena. Arestian azaldutako aurrekariek bultzatzen gaituzte mozio hau idatzi eta udalbatzak honako akordioa onartzea. Akordioa, Gernika-Lumoko udalbatzak osoko bilkuran erabaki du, akordio hau erabakitzen den egunetik aurrera, beharrezko tramitei ekingo diela ahalik eta epe laburrean honako klausulak sartzeko udal honen edota bere menpeko organismo zein erakundek egiten dituzten kontratu publikoetako baldintza agirietan. Bat, enpresa kontratisten gutxieneko baldintzei buruzko klausula soziala. Lehiaketa iragarpenean zein herri administrazioetako kontratazio prozeduren klausula administratiboen pleguen karatulan, ohar bat jarri beharrekoa izango da. Esanez, kontratazioari derrigor bete beharreko baldintza berezi hauen pean dagoela. Kontratu honek errespetatu egin behar ditu lanari, gizarte segurantzari eta lan osasun eta segurtasunari buruzko xedapenak. Batipat, enpresa kontratistaren jarduerari dagokion sektoreko esparru txikiena duen azken hitzarmen kolektibo sektorialaren ezarritako baldintzak. Aipatutako hitzarmenean jasotako baldintzak izango dira kontratuari dagozkion jarduerak. Jarduerak egiten dituzten langilei enplegua emateko gutxieneko baldintzak. Naiz eta hitzarmen hori langileen estatuko 86.3 artikuluaren ondorioz iraungita egon. 2. Aurreko puntuaren arabera erakunde kontratugileak ezarriko duen lizitazio prezioa nahikoa izan beharko da enpresek esparru txikieneko hitzarmen kolektibo sektoriala aplikatzeak eragingo duen kostua ordaina ahal dezaten, subrogatu beharreko guztirako langile kopurua aintzat hartuz eta lizitazioan ezartzen den orduko prezioa ezin da inolaz ere apalagoa izan hitzarmeneko ordu prezioa gehi gizarte segurantzako kostua baino.
Bigarren puntua, azpikontratazioari buruzko klausula soziala. Lehiaketaren iragarpenean zein herri administrazioen kontratazio prozeduren klausula administratiboen plegureko karatulan ohar bat ezarri beharrekoa izango da. Esanez, kontratazio hori gutxienik 3 hileko aintzintasuna duten langile guztien subrogazioa bermatzeko baldintzapean egiten dela. Beste kontrata batekoak izanagatik ere, kontratuko jarduera egiten ari badira. Enpresario berria aurrekoaren eskubide eta betebehar laboraletan eta gizarte segurantzarekikoetan zurrogatua geratzen da. Pentsio konpromisoak barne, araudi espezifikoan aurreikusitakoaren arabera, eta oro har, gizarte babes osagarriari buruzko bere gain, oro har, gizarte babes osagarriari buruz bere gain hartu ahal izan dituen beteberrei dagokienez. 2. Kontratua esleitu zaion enpresak, kontratuaren zati bat besteren esku usteko aukera dagoela aurreikusizkero, klausula administratibo partikularretako pleguetan, klausula bat ezarriko da aukera hori arautzeko. Eta berariaz, aipatuko da, 3. enpresa horrek jarduera hori egiten zuten. Langile guztia zurrogatu beharra. Enpresario berria aurrekoaren eskubide eta betebehar laboraletan eta gizarte segurantzakikoetan zurrogatuta geratzen da. Pentsio konpromisoak barne. Araudi espezifikoan aurreikusitakoaren arabera eta oro har gizarte babes osagarriari buruz bere gain hartu ahal izan dituen betebeharrei dagokienez. Eta 3. eta azkena, zigorrak, urratzeak eta balizko kontratuaren etetea. Aurreko paragrafoetan ezarritako betebeharrak kontratuak gauzatzeko baldintza berezi gisa finkatu beharrekoak izango dira, eta hauek gauzatzeko markoan egiaztatu beharko dira. Hauek urratzea betebehar kontratualaren arau hauste larria izango da, eta ondorioz kontratua eteteko aukera irekiko du. Eta aurkezlea da Roberto Floreselaren izenean. Aurkezten dagoena mozioa. Gu defenditu ez guk irakurri egingo dugu, gero gebreritzea botako dugu. Bueno, hau aurrekoan laben mozinoa etorri zan, zer honekin, bai itxura antzeko itxurarekin, bueno, azkenean zera baldintza sozialen kontratutan ezarri beharreko baldintza berezi horiek ia bat egiten du aurrekoan guk geuk irakurri eta defendatu egin genuen klausula sozialak beharrezkoak eta derrigorrezkoak ikusten ditugulako. Aurrekoan esan genuena ez dut errepikatuko eta nik bai udal gobernuari alegin alegina eskatuko nioke martxan jartzeko batez be sindikato indartsuenak uste dut dauden udal langileen ordezkaria direzen bi sindikatuek biek bat egiten dutelako eskakizun honetan. Bueno, guk orain dela Ariñako plenaz dela 2 hilabeteko pasatu da labek aurkeztu eban antzerako mozio bat eta gu bardin bozkatuko dugu esesko boto izango da geurea, argumentario edo iritzia berdina, gure argumentuak berdinak izango dira, hemen ipinten da moduan argi dago udal honek ez daukala legintza laboraleko eskumenik eta, bueno, guk orduan esesko botoa jarri genduen eta oraingoan bebai bardin bozkatuko dugu. Uste importantea dela akordioaren lerro pare bat irakurtzea, igual argitu egingo da, zein dan egoera. Akordioa proposamen esaten dut, akordioa Gernikan Lumoko udalbatzak osoko bilkuran erabaki du, akordio hau erabakitzen den egunetik aurrera beharrizko tramitei ekingo diela, alik epe laburrenean honako klausula sartzeko udal honetan. Osea, eskatzen dau, borondatezko beharrezko tramitei ekingo diela esaten dau, bai?
zeuen aldetik esfortzu bat egiteko honetan sartzeko. Bai, momentu honetan gure eskuetan, ez da, orduan guk momentu honetan ezin dugu horrelakorik ezer egin eta badinotxe gure botoa eskua izango dela lapekoa kontutan hartuta eta bardin jarraituz, orduan ez esko botoa eman genduen eta horrengoan bebai. Hombre, neke dute gezo bat argitxu bidala, oin hilebi izan zen eta hain bebai. Legie da legie, eta zu legetik kanpora itxen basuz gauze batzuk, rekurso batzuk egon lehiz. Foru Aldundizek, 2013-en, akordio bat hartu guan, eta rekurso bat horren akordioan ganin rekurso bat egon zan, joan zan tribunalera, Tribunal Vasco de Justizia osan da, Tribunal Superior de Justizia da botaban hankaz gora. Esan zan, zuk hartu zuen erabakize, ez da legie, zu legiek ez duzu zetxen, kanpora. Daudelatze bat bardin, pleno baten erabakize hartzen da horren ganien, ez da lez legie, baten rekurso bat etxen zu, hankaz gora. Baina, hau mozina da, presente eta pesan dut, hilien amairuen, ez da? Aprilien amairuen. Hilien amabostien, Eusko Jarlaritzan, enda lege bat, parlamentuen. Horren ganien, on badau lege bat, da hori legi beteriko da, legi edan beteriko da. Se hamen dau legie, zelan, el 15 de abril se hizo la ley, eso se presentó el día 13. Pues tendremos que respetar la ley, aunque no nos guste. Pero la ley hay que respetar. Da besterik ez, besterik ez. Mozio honen aldekoak, kontrakoak, arregu eta galderak. Bai, nik lehenengo apur bat argitzeko, ez dakit jonek suposatzote argitu berka dela, ez dakit aurreko mozioan bosketan apur bat kilinko logeratu da, Jose Marik esan deu kontra gauz, baina bosketa ez da egokien, guk alde boskatu dugu, kontra eta uste nidu ez da inoir, da uste dut, eta suposatzen dut botoa norberana dela, eta berez legez edo modu zuzen baten eitzeko norberak emonbiko da bela bere botoa, edo ez dakit pertsona batek beste guztizen botoa emon aldaben, da argitzeko, da alan bada zuzen eitzeko berriro. Boskatu dugu, ezeskorik ez da egon, eta zu, danon udal taldearen izenean esan duzu, ezetza izango dela. Bueno. Bueno, esan da, hortik aparte eskatzen deu, banderak entzeko, eta esan dugu, zelan nor egondan parlamentu nazo, eta banderak entzen ez da joan. Bueno, zamarratze biko haitxik. Bueno, lehenengo zein izan da mozioa, mesedez? Zein izan da? A ber, galdet... bai, gerrak ez exactamente. Mozioa izan da Gernika Lumo errefuxiatuak hartzeko eta babesteko herri eta hirien sarera batzeko mozioa Gernikago... Bai. Bai, hauxe. Honen bosketa. Aldekoak EH Bilduko udal taldekideak. Vale. Kontrakoak besteak. Ni mozio honen inguruen, mozio berdinaren inguruen erregu bat gure dotein. Zoritxarrez, seguramente, urrengo osoko bilkurarako gai hau onino kandente egongo da, eta refuxiatuak hiltzen egongo dira itsasoan eta kalduta segituko dabe.
eta nik eskatu gure dutza gobernuari, mesedez, eskatzeko mozino hau eskatu aurkeztu dauen taldieri, guk ezin dugu mozino aldatu, baina eure bai, mesedez, eskatu eureri, Europako banderaren puntue kentzeko, eta ia urrengo osoko bilkuran aldeko botoa aldotzagun eman. Bueno, engu berba eurekaz, zekar horri mitxen dugu, horrek aparte mitxen dugu, Gernika gogoratuz, Gernika gogoratuz, ordezkarizien ninaz, presidente ninaz, presidente, ze estatutuak hori izaten dube, eta lenguan aproben duen da inigo bebai da ordezkarizie, eta, bueno, guretzako sorpresa bat izan da. Osea, que Gernika gogoratuzek ez dugu esan, ordezkari batek esan dugu, hori, baina, engo berba eurekaz, edo beragaz, da, zuzenduko dire geuzek. Bueno, gai hau dela talen tristura hitza aipatu dut eta berriro errepikatuko dut, ze orain egingo dudan galderi epe tristura eta samina sortzen dit, eta da atzoko, bueno, banderen erakusketa horretan, bueno, zelako inpresioa egin duzkun, eta bueno, harridura sortu duzku, ez guri bakarrik, imaginatzen dut Gernikako herritarre edo hiritarre askori bebai. Hau duela askoko gai bata, aurreko legegintzalditi datorren gai luze bat, horre gondira, tamainoak ez dakizer, errekurtso txikia dala, handiago ipini, ez dakit non, buelta asko eman dira, eta uste dut azkenengoko ebatzia edo epaia izan dela, hau, ez dauka bideri gehiago, ezin da ezer gehiago egin. Guk hori prentzan irakurri genuenean, ni neu jarri nintzen kontatuan Jose Marirekin, eta gure taldearen izan esan etzon, gure, apur bat esateko, gu prez gendela, jesartzeko, zozera adosteko adierazpenen bat, edo gobernuak gure bana, baina gure elkartasuna adierazin neutzon, eta Jose Marin berbak esan ziren bai, baina ondino ez dakigu, ez da zeratipe etorri, juzgadotip ez da heldu prentzan entera gara geube, eta neuk esan gotz. Bueno, pues atzora arte. Ez dugu gehiago ezer jakin, guk ez dugu gehiago ezer jakin, berbak horiek izan ziren Jose Mari, eta gure sorpresarako ikusi gendun espetakulo hori. Eta justu atzo, 79. Bombardaketaren 79. urte hurrenan. Ematen dau, ez dakit, nik humilazioa da nitza, baina samina eta tristura handia. Eta, bueno, ez dugu ulertzen, ze nik ez dakit, Jose Maizok jakingo zu, edo esango zu bestela Jonek, horre, sententzia horretan, esaten baeban, epe bat zegoen bandera ipintzeko, edo ez zegoen, edo egun horretan ipini behar zen, bai edo ez, hori gure dugu jakin. Zergatik atzo. Zer dela eta justu atzoko egune. Bueno, tristura, samina, gauze bat ondoztu zuzan. Egize da, prentzan urtengoan nien, uste dut izen zala, behitxu mineke bariku bet. Bariku. Eta guz gendun prentzan, eta esan gendun, jode, hau da golpiek, guk ez dakidu zebe, da prentzan honek urtetan deu. Eta nik inaben berbazugaz, telefonoz, egize da holantxek esan doztasun, eta esan dut, nik guk ofizialki ez dakidu ez ebez. Da, Jone be badaki, hor dago idazkarrize, holan da. Da, gero aiek esan. Da, pasean hilien, bozera maien batzarran Jon Argintxona onzan, eta nik esan ontzan Joneri, Jon, mesedez, esplikeizu hau, juezak bialdu deuena. Da? Holan zan. Eta zer eskatu dozkun, da ze tamainuko eskatu dozkun, da ze palo emin bidogun, de dana. Eta ganean Joneri esan zen, bueno, egingo dugu, hemen eurrien, ikurriña handia bat inbingu, 11 metro dekoz, luzera, eta ikurriña handia bat, eta 3 minbierrien, oinarte, gondien modin, 3 minbierrien, 4 emingo dugu.
derritzen horretara bat bakarrik ez da ongo bi baino. Da horretxe dau, Europakoa, dau Gernikekoa, dau Ikurriña, eta dau obligeu etxeldozkuena. Holanda. Osea, que ez du jakin ezebe ez oin hilebete, Jon, gero esango duzu, espada holan edo bada. Bai, ez da? Vale. Txaina, posio. Bueno, horren ganin apotxo de historia eitzen badugu, oin urtebi, 2014en, ja juezak oblige dauzkun, rekurso, ez da izan rekurso indegero, oblige dauzkun imintzen. Demin gendu hor behien. Demin gendu zen, ez da itxa, zazpi edo demin gendu zen. Bueno, da plaka bat. Da juezak atzera beste sententzi bet, esaten hori ez da neko, hori kenduen bida, bueno, kendu ez, gure azukin, baina plaka kenduen bida, da inbidire fatxadan. Bueno, beste udalatze batzuk behitxu, beste udalatze asko, ze, klaro, guri oblige dozkoen 2014en imintzen, rekurso asko indegero, gure moduen entzen, Bilbori, Donostiri, Amorebieta, Mugie, Ondarru lekitxo, kolore politiko guztiekan. Ana. Imperativo legal, por imperativo legal a poner. Bueno, esan duzkona ez da nikoa eta fatxadan imini. Martixen ogoeta iruen, untxerte egonda, hortxe imin dezutunek iru bandera, da Espainiakoa bai, eta inor ez da ikeratu. Igez, bombardioan urte horrena, iru eta mazortzien horre egon zan bai, zen Martixen ogoeta iruen iminde dau, igezko Martixen ogoeta iruen, da inor esan tristetu ez aminatu, oingo moduen. Igez, gaina pasaba esto bai. Bueno, nos ha obligado a quitar esa y a poner la otra. Da berak eskatu deu, ze tamainoko iminite dana, argazkitxe guzti. Da esan duen, imengo duguz, bat bakarrik erdizen ez egoteko, lau imengo duguz. Eta imin ziren, eta geuse bategaz, Gernikaikoak eta Ikurriñak krespoi baltzagaz, lutu egaz, besti ez. Hombre, claro. Da, igez eza tristura eta samina egoti, da igez ez egoti, urte bat ez, jo, igez begon biguan, igez be bai. Se, akauen tamaino eda asunto ala. Ez kuestion de tamaino. Berantzako bai, niretzako ez. Ez da tamainoe. Olako aixen, bardin da. Eta hor egon zan, olako bat. Lehen gorarte. Da inor, ez du esan ezer. Da, nire gustokoa esan. Baina, por imperativo legal, beste herri batzu deken moduen. Nik erantzune, emo dutela. Da, hori mintzeko, egun honik bat bera bedez dago. Ez atzokoa, ez beste bat. Baina, atzokoan egon zan, krespoi baltza imintzeko, horregaz ideagaz, da obligeta gauzelako. Inoz jarri dala ez dugu eztabaidatzen. Asuntoa da, bego komenta dauena da, sententziaren arabera, derrigorrez, atzoko egunean imini behar basan edo ez, lehenengo, bigarren. Egunean imintea, egunako getala urtu dekoz, eta guretzako ez da gauza bera imintea goizeko 8 edo gaueko 12 itxeagotan. Simboloa da, hau dana simbolikoa da, baina simboloaren derrigorrezko erabiltzearen bebai gainetik jatozkuna, Espainiatik kasunetan, ez da? Erantzun genke beste modu baten, ez da? Jolas horretan, joko horretan. Gero, boseramaien batzordean, egin duen berbat, zuek komentatu zeuzten, banderan makile, balkoian emigaziranak, beste Ikurriñarena, eta bar. Baina, sententzia aplikatzearen EPE-eri buruz ez gendun berbarek egin. Eta gainera, asunto ez dakit. Horreri buruz ez gendun berbarik egin. Egin gendun berba,
ze aukera egongo ziren, edo ze behar bete behar zan, eta horreri buruz. Baina epei buruz ez. Horreri buruz ez. Eta gero, bego komenta dauen, eta gure aldetik, bebai, erakutsi gure gondun esan, bere momentuen behartut egin binten dela bakigu. Baina gure artean komentetako zeukerako lehik esan, ze bide jarraitu daiteke esan, horrako gesto simbolikoak zeintzuk egin leiteke esan, horreri buruzari gara, ez gara besteri buruzari, horreri buruz. Nik uste dut, ez da bai da, ez dala zuk esan dozun lekutik joan, gitxinez gure aldetik ez dugu horrela planteo. Bueno, vale, ondo dau, baina tristura da samina, honek eta eurrekoa bebai, darebeko txikitzu bebai, imperatibo legal, ia pasa por laro, hori endozkue. Eta nik hori tristura eta hori samina, bai gezbe, amen, oin urtebete, atzo pase da urtebete 26, hor egon zan Espainiako bandera hori, por obligación, eta min berdina eitzen deu, tamainoen asuntoa ez da, no es cuestión de tamaño. Da hori, da zeuk esan zonaraz, bueno, ados, ondo, bai. Bueno, nik beste erregu bat, lehen aitatu dut, baina eskolabidearen inguruan da, lehen komentario moduen geratu da, baina benetan eskatuko dutza gobernuari eskolabideakeko ilusioa eta proiektua benetan aurrera joango badan, seguro dau, irigintza eta inbertzioak egin beharko direla. Eta mesedez kontutan hartzeko eta aurrera bateko. A ber, ez dakite, azkenengo batzarran, eskolabiden batzarran ez. Uste dut, momentu horretan geratu ginela urrengo aztien batzar bat eukitzeko, eta auki gendun etorri ziren enpresakoek, horbelakoek, eta hon ginen udaltzaingo nagusiagaz eta aritzegaz, eta egon ginen ikusten hori puntu beltz guztizek, eta batzutan bai egon ziren ja proposamenak aldatzeko eta ingo da. Aurton udalak proiektu hori bultzatzeko 8.000 euro ipiniko deu. Azkenean, ez dakit nora joango diren, edo irigintzatik, edo, baina, nik uste dut argi eta garbi geratu da udalaren apostua bai dela proiektu hau bideratzea eta bultzatzea. Eta horretaz gabiz, Ez, baina nik ingurumen sailaren borondatea ez du zalantzan jartzen. 8.000 euro proiektu pilotoa egiteko, baina 300.000 euro joan kalzada asfaltatzeko. Eta nik izatotena diru hori, inbertsioetako diru hori beharrezko izango dela, atontzeko umiek erabiliko da bezan bidiek. Gaur irakurri dut, institutoan erosi da bezala patineteak aparkatzeko aparkalekuak. Patinete horretan seguru joateko baldintzak beharko dire. Eta hori, 8.000 eurotan ez da konpontzen, hori da neure erregua. Bakarrik dinontzut hori, bagabiz hori lantzen eta behar da bezen aldaketak edo egingo dira. Bueno, hortik aparte, ikusten baduzue, Iñakik esan deu zenbat remanente dauen. Eta gaur aprobe dugune da 984.500 euro. Eta remanentie, hor dago kontu hartzaile be. Pakete bat itxi dugu, karo, gaur egun ez dakizu ze parzelei, holako geusek eta hortik aparte, bai gez foru aldundizek eskoan bete berane objetiboak, eta kauen bueltan emon biharrak eukinduguz 20.000 euro. Da hori paseles jelez, esan dugu momentuz, remanente hori, ez da izen bada, hori nio, 600.000 euro hor dauz. Da biharri zen abadau, emingo dire. Da, seguramente ongo da, zuduzin duzu moduen, biharri zena horrek puntu ilunek, zertuteko, konpontzeko.
nik erregu bat bakarrik aurreko domekan izan zen dantzari eguna, eta egun hori dela eta, bueno, uste 1500 bat ume batu zea dantzari, batu zela eskola desberdinetakoak. Bueno, hau jai hau edo gitaldi hau urtero errepikatzen dena eta beti fetza bardeintzuetan. Eta oraingoan umeak sartu dugu azokako horretan, hori izaten da alternatiba bat eurize egiten bada, Urbietako zelaietan ezin dalako, baina horton ez da hori arrazoia izan, zegoen hor lehiaketa bat zapelketa bat Danone Cup edo, ez dakiz Danone, ez dakiz Danone Cup. Orduan hori izan da arrazoia, nik uste dut hori lehiaketa pribatu badala eta galdetu nahi dutala bada eta, bueno, nok ordaindu dauen hori, baina bai ikusten dugu jai egun horrek mugitzen dauen bai jai giroa, zegoen 1500 ume dira, baina batazbesteko bat egiten badugu ume bakoitzetik guraso zein amu eta itxitxe garenope joaten garela eta 3 pertsona botata ume bakoitzeko 4.500 pertsona dira eta hortik gora dira mugitzen direna. Eta gero alde ekonomikoa beba daukaz, ostalarizepe menu berezizek ipintzen dabe, familize joateko eta, bueno, jai inguru edo jai egun, orduan gure erregua da, jakinda zin dan egune, erreserbatzea, gordetzea egun hori, datorren urtetik aurrera, hori ospatzeko, dantzari eguna ospatzeko, eta emoteko merezi dauen indarra eta zera, ez? Euriz egiten badau, seguruenik plazara joan beharko da, babesleku badalako, baina aurton plazan egon dira, dauen ingurugaz obrakaz eta abestaun larregoki etan egon dire, ez? Orduan, bueno, batez be eskatzen dugu eguna gordetzeko, jai egun hori ospatu beharra dagoelako, behar dan dignidadearekin. Bueno, hori normalien leku hartzen da. Hor egunerako, eskolak eta antolatzen dugu, udaletziegaz. Ertuan arduradune ez hemen jartzen garenak beste bada horren arduradune eta antza pasebintzako. Da, klaro, akauen ze hori, Danone Cup edo hori, bertoko Gernikeko futbolistek edo mutiltxuek eta jokatzen dugu, eta pilo bat jente, ez da, 1000 bat edo lan dauzel egoten dire, asko etorten dire. Baina ez da bat besti gaitxik kanbizetie. Hor egon da, horren ganin arduratzen den persona, pasebin jako eta esan dago, bururi eldutzu, pasebin ja niri. Da, eta hoben, plazan egin da sarri, baina da sarri, urrizitzen da nien, zuko esan moduen. Hori pase da. Besterik ez da hon, hori ze bakarrik. Da, gu esan gendun, hori pase esan nien, ia malosten albadain, maloste horretarako txiki geratzen da. Da, horre txikin zan plazan, eta ia datoren urtien, betiko lekuen etxen bada, betiko lekuen, sarri etxen dan lekuen, hane Urbietan eurik ez bada. Da denporan untxerik eskatzen dugu, ze hori jai politxe da, umiek eta zuko esan zumuduen, gurasoak eta txitxamumak eta... Baskarri bardin etxen da, plazan egin edo han egin, baina, bueno, baina bai, ondo dau, ondo dau. Ja, bakarrik hilero moduen gogoratu barikuko elkarretaratzea dauela euskal presoen eskubideen alde. Baina, gu entere gara. Erretxarrak beste erabatera entereko dire segero este telebistan emoten. Bera dino, bizir dala, Gernike sortu zenatik 650 urte, ezta? Hori tonteilok bila nengoana, baina desateko, gu aben jarritxe gauzena dakigu eta gero este emoten hau telebistan bizier baino. Hoi, ni bai esan gauze bat, hor plaza inguruen ajudik egin duen hori, aputxo luzetu da, pentsetak egin duen baino gehitxu hau, baina tekniko esan duztie, ia egize bada astion amaitxutze da bela. Fernando Abauntza kalie eta Domingo Bernaola kalie. Uste dut, elegante eta txukun geratuko da. Bueno, besterik ez badau, amena amaitxuku eta, ondo ebili.